Kaixo, Ramon. Bere burua atxilotzen duen animali bakarra gara. Errealitate gordin hori nabarmentzen du are gordinagoa dena beste batek. Horrelakoa da maiz gizakia, askatasunean bizi nahi eta gatibutasunean bukatu ohi duena. Sagarroiaren antzera, kiribildu eta gotortu ohi gara benetan desio dugun horri uko eginez. Maspalomas filmak aipaturikoa islatzen du, baina baita askoz gehiago ere. Bidaia atzerakoi bat kontatzen du, zahartzaroak barkatzen ez duelakoan. Moriarty Ekoiztetxeko Jose Mari Goenagak idatzi eta zuzendu du, Aitor Arregirekin batera. Adineko gizonezko bat da protagonista, Vicente, 77 urteko homosexuala. Jose Ramon Soroiz aktoreak eginduaren rola, eta filmak erakusten dituen hondartza eta dunetan maskorrik ageri ezpada ere, Donostian topa dezake bat. Zinema kritika osorik irakur dezakezue Irutsuloko Hitzaren webgunean.